Jakitea elkarte gastronomikoak Euskal Sukaldaritza tradizionalaren lehen kongresua ospatu zuen atzo Saran. Harremanak sendotu nahi dituzte Euskal Herri osoko ekoizleen eta sukaldarien artean. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Baionako epaitegitik agurtzen dugu. Hementxe bertan iragan baita Ejik Olatz futbol behatzailearen kontrako epaiketa. Auziari buruzko informazioak emango dizkizuegu gaurko saioan. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Ejik Olatz futbol entrenatzailearen kontrako auzia astearte honetan Lapurdiko hiriburuan, Antoine Griezmann, Aviron Bayonne, Real Sociedad eta Atletico de Madrid taldeetako kolaboratzaile ohia sexu erasoak egin izana akusatua da. Ejik Olatz entrenatzaileen aulkitik akusatuen aulkira, 6 gizonek akusatzen dute sexu erasoak egin izana, 1987tik 2002, felazioak, masturbazioak, ferekak, 15 urte baino gutiago zuten orduan. Bere telefono mugikorrean argazki pedopornografikoak ere aurkitu dituzte. Ejik Olatzek dendena ukatzen du eta bere hitzetan akats batzuengatik iritsi omen zitzaizkion argazki horiek. Mezuak idatziz trukatzen zituen gazteekin, mezu lizunak oso argiak, baina hortan ere dena ukatzen du, musuak eta besarkadak bertzerik ez omen zituztela aipatzen. Ejik Olatz entrenatzaile ohiari 10 urteko presondegi zigorra eman diezaiokete. Jakitea elkartearen eskutik Euskal Sukaldaritza tradizionalaren lehen kongresua ospatu dute Saran, bigarren mailan kokatu zen sukaldaritza, bizitzeko moldea dela erakutsi nahi dute Euskal Herri oso-osoko ekoizleak eta sukaldariak elkartuz, 16 urte dituen taldearen helburuen artean. Azterketa bat egitea, zeizan da Euskal Sukaldaritza tradizionala, ze puntuan dago noen eta nora jungo gehan. Beste gauzat oso garrantzitsua izan da, berriro guk eskutikan junbar geha laborariekin. Guk nahi dugu parte guztia xahala edo behikia saldu, haiek ardura nahi dute bakarrik hartu edo txuleta edo parte bat bakarrik. Eta behar da pentsatu guk nola behar dugu merze parteak pasteko. Elgarren artean lan egiteko gauza oso garrantzitsua da, bai. Hemengo produktuak gure ostatuak ezagutarazteko. Hobekiena hori izan liteke, bai, inguruko ekoizleekin eta lan egitea. Gero ni naiz aspaldi instalatua, ez dut oino olako ostatuekin eta lan egiten, espero egiten dela. Putxaderaren kofradia da elkarte bat, non saiatzen gara putxeraren erabilpena aurkeztu mundu guztiari, eta horretarako sortu genuen kofradia bat, eta deitzen diguten tokietara joaten gara gure sukaldatzeko modu berezia erakustera. Hau, asmatu zen Larroplako trenbidean, ze garraiatzen zuten ikatza, eta bero bazkaltzeko ideatu zuten tresna hau, bereziki duena da ikatzarekin sukaldatzen dela. Jartzen da ikatza beko parten eta gero goian lapiko bat, eta bero horrekin sukaldatzen da. Desmartxa horrek arrotzen gaitu eta interesa txoaten dio gu bezalako herrian lehena itia eta lehena zapartere. Badu sentzu zia laborantzai biratu den herri batian itia. Badi gauzak arrunt txinpleak iduitzen za, eta jada ikustu zulaik hemengo bildotxa sasoinean sartuko ga. Hemengo bildotxa, sukaldari batek galdetuko zaitu roti galdetuko zaitu. Baina hemengo bildotxa, manez bildotxa ikustu zulaik, dena roti da, behuzu sukaldatu gizarta, eta arrunt beratxa eta goxoa da. Horan behar lukete oike nahi bauzu elkar lan bata inbehar dena. Ez gehiokoik, behuzu hemengo bildotxa erri hartzeu zulaik, kostilen geinea, isterrein geinea, edo bertzea inakoen geinea erortzen baza, arrunt xamurra da eta goxoa.
Aliantza handi bat sortu beharra daukagu, eta nik uste garrantzitsuna dela, hor guk transmititu beharko genukena da, aliantza hori dala etorkizun bakarra gurea bezalako lurralde batian. Gurean nekazaritza industriala astakeri bada, eta orduan aukera bakarra hoixe da, orduan hor eta transmititu behar dana da, hor sartzen ez danak beriak egin du. Interesa handia ekarki du eta gero muga falso eganetzake gainditzen du goxuan. Erain dut, guen jakitateak zabaldu, elkar ezautu. Da hori guzia, goxuan, nola ez. Ipar Euskal Herriko irrati libreek alarma jo dute. Frantziako kultur ministeritzatik jasotako FSER diru laguntza 154 zapalduko dela aurreikusi dute datorren urteko aurrekontuan. Hots 16 milioi euro gutxiago bideratuko zaizkie Frantziako irrati libreei. Ikaragarria eta eskuali irratien kasua ipatzeko, hemen 6 euskal irrati gira elgarrekin eskuz-esku ari girenak eta bakotxak ongitzen ditu laguntza horiek, erran nahi luke 6 lanpostu gutiago izaitia. Ondorio latzak, biztan dena, gure programazioaren zat, baita ere abiatu ditugu hainbat proiekturen zat, hor badira hor Europako proiektu batzu, Poktefaren bitartez, beraz, bai numerizazioa lantzeko, baita ere plataforma bat eta Euskal Edabide baita ere eta adimen artifiziala eluiarekin eta proiektu horiek guziak ere zalantzan ezagiak dira olako apaltze ikaragarri batekin. Frantzian gaindi 750 irrati libre daude eta denek murrizketaren eraginak pairatuko lituzkete. Hori dela eta tokiko legebiltzarkideekin harremanetan sartu dira eta haien sostengoa helarazi diete. Jasotako mehatxu berarekin gertatu izan zen bezala. Denak atxatu ziren kontra eta parlamentuan azkenean bozkatua izan zen gehiengo handi batekin beraz irrati libren sustengatzia, baina aurten berriz ere heldu da komedia bera oraino apaltze handiago batekin. Ez dakit urte guziz hola iko giren, baina hor zalantza handian ezartzen dituzte irrati libreak eta gure kasuan euskal irratiak. Datozen hilabeteak erabakigarriak izango dira irrati libren geroa zein den jakiteko. Azken bozka izanen da eta bendo erditsuan. Ordion bada lehen hitzordu oso importantea ere azaroren 24ean hor parlamentarien artian finkatu izanen baita. Gero nabeta eginen da, nahi du senaturat ere joanen da. Gero adosten direnez bi ganbarak ikusiko da ere, bilkurak izanen dira hortarako. Hala eta guztiz ere, FSER diru laguntzaren apaltzearen kontra mobilizatzeko prest daude. Beharko da, hori ez da beste atera biderik izanen, lehen urratsa lehenik mobilizazio horiek egiten diren eta ondorio onak ateratzen diren parlamentarien eta asambladetan, eta hori ez balima da, ordeon urgunako joan beharko da. Irrati libreetako ordezkariek urtero jasotako diru laguntza berdina izatea aldarrikatzen dute, beren ezinbesteko zerekina bete ahal izateko. Bururatzeko gurekin Julie kantaria, Eklor lehen albuma plazaratu berri du. Hilabete ondarrian Imuvrini taldeko xikarrarekin hariko da Baionan eta Pauen, asteburu untan berean, larun batean, Lekarre jatetxean, Lapurdiko hiriburuan, arratseko 8 horrenetan, eta biharamunean igandearekin beraz, Miarritzen arratsaldeko 2etan. Ustaritzeko artista indartsuarekin, eta nahi duzuen arte.
avec